Bueno, bai, jarik izan duen bezala, urtenen hasiera jasun, proposamen udaletxeko kulturizailetik, Urritari omenezko disko bat egiteko ideia izan zutela eta usatu zidatenean koordinatuko nuken, grabatu eta guzti hori. Egin esan erronka handia irutu dutzera, hasiera batean. Lan potoloa zelako, bai lortzea 10-15 talde inguru hontan inplikatzeko, bai hori guztia koordinatzea, grabatzea, eta batez ere iruditzen zitzaidalako Manolok berezizuela gauza polit bat egitea ez edozein modutara, moduan erronka handia irutu zitzaidan. Pentsatu berri izan duen, egun pade batez, baina gero ja Manol hori dio da miresmen eta errespetuan batik, pentsatu nuen behintzat zehatu berrenean ez. Eta alaxe hasi nintzen, taldeekin, otzalean partean hasi nintzen talde eskokin nintzeiten. Garik ja talde zerrenda bat proposatu ziren hasiera batetik, talde zerrenda horretatik batzuk bukatu zuten diskoan, beste batzuk ez, eta bidean nik beste batzuk gehitu nituen, eta horrela pixkanaka jo ginen zerrenda hori osatzen.